Eguerdion, fededunok, ongi etorriak Eukaristia ospaketa honetara. Jesusek erakutsiko digu gure bidea, berrituko ditu gure asmo zuzenak eta itxaropenak. Saribanak eta okerrarekin oso sentikorra da gaurko gizakia, batez ere lanaren ordain sariarekin. Lanaren emaitza lan egin duenari zor zaio. Gizarte zuzenago bat sortzeko ahaleginaren emaitzen banaketa zuzenagoa egin nahi dugu. Edozein herrialdetan oinarrizkoa da ondasunak zuzen banatzea. Banaketaren desorekak eskandaloa, gogorkeria eta haserrea sortzen baitu. Irudi desberdinak dakarz evangelioak jainkoaren ordain saria adierazteko. Zerua, edo banketerako konbitea, edo jaunaren pozetan sartzea, edo zeruko erreinuaren saria. Fededunaren saria Kristo da, jainkoa bera da zintzoaren sari. Ekin dezaiogun gaurko ospaketari, bihotza eta adimena jainkoari irekiz. Zutik jarri eta kanta dezagun. Igandean du sortarazia, jauntzerokoak argia. Igandean du maite zegina, ondoko lehen eguna. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Igandean du Kristo kasia, biztu beharren bizia. Zuei bake, zuekin nago, ondoak mundu dira unio. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Kristau ospakizun honetan biltzen gaituen Jesus jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, isilean, hitz handirik gabe, baina benetan, aitor dezagun besteak zerbitzatu ezina. Txaloak eta ohoreak maite ditugula. Eska dezagun Jesusen bidetik ibiltzeko bihotz berria. Jesus jauna, ez ereza hautsetik jasotzen duzuna. Erruki jauna, Jesus jauna, apalak jaso eta arroak zuntzitzen dituzuna. Kristo erroki, Kristo erroki. Jesus jauna, behartsua ondasunez bete, eta asko duena utzik uzten duzuna. Erroki jauna, Erroki jauna.
badakigula Jainko guzti zahartsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita, abestuko dugu, haintza. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok, haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Hain jaundita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, eskerrak zuri. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita arguztiduna, gorezpen zuri. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesucristo jainko jauna, aintzaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, lege nagusi hau eman diguzu agindu guztien oinarri, zu eta lagun urkoa maitatzea. Egizu, zure aginduak betez, hel gaitezela betiko bizira. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bizikera zuzena da, salaketarik gogorrena eta argiena munduko zuzengabekeriaren aurka. Jokaera zuzenak salatzen du bide okerra. Hala esango digu jakinduriako liburuak. El sabio se inspira en la imagen del siervo paciente para hacer el retrato del justo desde el punto de vista de los impíos. Y pone a prueba a Dios para ver si se ocupa de él. El justo mismo es la demostración de que Dios está con él. Escuchemos del libro de la sabiduría. Jakinduria liburutik. Honela zioten gaiztoek. Jar dieseizkiogun sareak zintzuari. Ikus dezagun esaten duena egia den ala ez.
azter dezagun nolako amaiera duen ikusteko. Benetan, Jainkoaren seme baldin bada, etorriko zaio ura zintzuari laguntzera, eta libratuko du etzaien eskuetatik. Irainak eta oinazeak jasanaraziko dizkiogu, haren lasaitasuna ezagutu eta pazientzia probatzeko. Heriotza lotzagarrira kondenatuko dugu, bere esanetan, Jainkoa alde aterako baitzaio. Jaunak etzana, Zerratzunik jauna. Jainko maitea dut biziaren zaintzailea. Denok berriz. Jainko maitea, dut biziaren zaintzailea. Ene Jainko salban azazu zeure izenagatik, defendatu nire auzia zeure almenaz. Entzunen Jainko nire otoitza, makurtu belarria nire ahoko izetara. Denok. Jainko maitea, dut biziaren zaintzailea. Nire aurka jaiki dira arroak, nil nahian dabiltza gogorkeria zaleak. Jainkoaren asolari gabe, baina nik Jainkoa dut laguntzaile, jauna neure biziaren babesle. Jainko maitea, dut biziaren zaintzailea. Norbera beste gauza guztien gainetik ez jartzeko eskatzen digu Santiago apostoluak. Konsumismoa idolo egiten denean, bere altarean erre daitezke gizakiak ere. El dios consumo ha inspirado muchas guerras e imperialismos. Escuchemos a Santiago Apóstol. Santiago apostoluaren gutunetik. Zenide maiteok, bekaizkeria eta norgehiagokeria diren tokian, handira nahasmendua eta era guztietako gaiztakeriak. Goitik datorren jakinduria berriz, garbia da lehenik. Gainera baketsua, bihotz bera, amore emailea, errukitzua eta fruitu onak dakartzana, alderdikeriarik eta itxura salekeriarik gabea. Bakegileek bakean ereiten dute eta fruitutzat zuzentasuna biltzen. Nondik sortzen dira zeuen artean dituzuen azarreak eta borrokak. Ezote, zuen barruan borrokan dabiltzan grina txarretatik. Zerbait irrikatu eta eskuratu ezin duzuenean, hilketak egiten dituzue. Zerbait gutiziatu eta lortu ezin duzuenean, liskarra sortu eta borroka egiten duzuen. Ez badaukazue, eskatzen ez duzuelako da. Eskatu eta hartzen ez baduzue,
gaizki eskatzen duzuelako da, zeuen grinas txarrak asetzeko eskatzen duzuelako. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jesusi galdetzea bildurtu egiten dira disipuluek. Baiz egiten, Jesusen erantzuna euren haundinaiaren kontrakoa izango zela. Zuzenbidea eskakitea askotan geure errua da. Galdera zintzoak eta zuzenak bazterrean eta gordean uzten bai ditugu. Jarri gaitezeren zintzo eta harretaz Jesusen hitza entzuteko evangelioan. Zutik alelujaka. Denok aleluya. Jainkoak dei egin dizue berri onaren bidez. Jesukristo gure jaunaren haintza iritsi dezazuen. jauna zuekin, Eta zure espiritua. Jesu Kristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus eta bere ikasleak menditik aldegin eta Galilean barrena zioazen. Ez zuen nahi hori inork jakiterik, ikasleei erakusten ari baizitzaien. Honela esaten zien, gizonaren semea gizonen esku utzia izango da. Hil egingo dute, baina hil eta 3. egunean biztuko da. Haiek ordea, ez zuten ulertzen esaten zienik, eta beldur ematen zien galdetzeak. Iritsi ziren Kafarnauna eta etxean zeudela Jesusek galdetu zien. Zer eztabaida zenuten bidean? Haiek, ordea, isilik. Handiena nor zen hori izan baizuten beren arteko eztabaida. Eseri zen Jesus deitu zien 12 eta esan zien. Inork lehenengo izan nahi badu, izan bedi denetan azken
eta guztien zerbitzari. Eta haurtxo bat hartu eta haien erdian jarri zuen, eta ura besarkaturik esan zien. Honelako bat nire izenean hartzen duenak, ni hartzen nau. Eta ni hartzen nauenak, ez nau ni hartzen, ni bidali nauena baizik. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, Aleluia, Aleluia, Kristau senideok, joan den igandetik hasita, Jesus bere ikasleak aparte hartuta hitz egiten ikusten dugu. Eta ez jendeari, ez farisearrei edo bere bila datozenei aurreko beste igande batzu askotan bezala. Jesusek ikusi baitu, azken hauek ez diotela ulertzen, ez onartzen berak dakarrena. Bere kontrako jarrerak ere sumatzen hasia da askoren partetik. Egoera berri honen barruan ulertu behar dugu gaurko evangelioak dioena. Ez zuen nahi, hori inork jakiterik. Ikasleei erakusten zien, ikasleei erakusten ari baizitzaien. Zer dela ta hori? Jesus ikusten hasia zen, geroa beltza zetorkiola, bai berari eta bai beretarrei ere. Eta bere heriotza aipatzen hasten da. Honek ez ditu bat ere lasai uzten ikasleak. Hauek ere ez zioten ulertzen nunbait. Gure gizartea ez da kristaua. Beraz, ez da erraza gure fedea ulertua izatea gure kulturan. Batzuk fede honen kontra agertzen dira lotsagabe, beste batzuk erdizka. Gehienak isilik eta hotz kontu hauetan. Eta honek deseroso sentierazten gaitu. Baina hau ez da berria. Hasieratik izan da horrela ikusi dugunez. Gainera, ikasleak beste asuntu batzuekin dabiltza testuak dioenez. Evangelioa dio, eztabaidan ibili zirela beraien artean handiena nor ote zen. Jesusek egoera hau erabiltzen du berak dakarren izateko modu berria adierazteko. Entzun dugu, inork lehenengo izan badu, izan bedi denetan azken eta guztien zerbitzari. Jesus guri esaten ari zaigu gauza bera. Garai hartan bere ikasleei esan zien gauza bera. Oso gureak baitira ikasleaien nahiak eta desioak. Beharrezko egiten zaigu besteen aurrean nor garela sentieraziko gaituen oinarrizko estimua. Hori beharrezkoa dugu eta aitortu beharra dago. Eta horrela iristen gara gizon emakume helduak izatera. Hori ere esan beharra dago. Eta ondo dago gainera hala izatea.
Baina gure buruaren estimua ingurukoak baino gehiago izate horretan bakarrik oinarritzea beste kontu bat da. Eta hori, arrisko handia daukagu hortarako. Beti, orain eta lehen eta gerora ere. Eta hori edozein terrenotan gainera. Diruan, izen ona izatean, jakintzan, informatua egotean, baita espiritualitatean eta erlijioan ere, edo etikoak eta solidarioak izatean adibidez, besteik baino, obesiagoa naiz. Edo besteak bezain hau. Ze askotan geure burua horrela ikusteak harrotu ere egiten gaitu. Eta harrotasun puntu hori beharrezkoa izaten dugu. Oso gurea da. Lehenengo izan nahi hori. Eta horren bila bizitza xautzea. Baina Jainkoak gure ezinak eta ahultasunak ikusita ere, maite gaituela sumatzeak, Jesusek dioen bezala, guztia aldatzen du. Eta gure autoirudi perfektuaren ameskeriatik libratzen gaitu. Eta besteak maite ahal izateko aske egiten. Ez hori bakarrik. Gehiago esaten du Jesusek. Besteen artean, azken eta zerbitzari izan. Era bat berria gure eskementzako Jesusek proposatzen diguna. Honelako haurtxo bat nire izenean hartzen duenak, ni hartzen nau. Eta ni hartzen nauenak, ez nau ni hartzen, ni bidali nauenak baizik. Garai hartan, aurrek ez zuten bat ere baliorik. Oraindik, nor izatera iritsi gabekoak direlako. Gizonet edo emakume izatera iritsi ez direlako. Azkenengoa ziren aurrak orduan. Ez gaur egun bezala, gaur egun etxeko errege eta erregina bihurtu dira. Baina garai haitan, eta ez oso aspaldi arte, aurrak azkenengoa ziren. Denok entzuna dugu, umek isilik. Aurrak jarri beharrean, jarri ditzagun adibidez, aspergarri gertatzen zaidan bizilaguna, edo arlote hutsa den herriko ezagunura, edo inork kontuan hartzen ez duen beste ura, edo pobre hau edo beste ura, edo nire gustukoak ez diren beste arraza hoietakoak, edo kultura hoietakoak, edo deseroso sentierazten hauen senidea. Horietako bat hartzen dugun bakoitzean, Jesus bera hartzen dugula esan digu Jesusek. Jainkoa onartzen dugu geure bizitzan. Jainkoa txiki direnengan hurbiltzen baitzaigu, Jesuse dioenez. Geure gizartearen parametroetan ezer gutxi balio dutenengan azaltzen zaigu Jainkoa, hurbiltzen zaigu Jainkoa. Denon harridurarako, baita gure harridurarako ere. Egia esan, Jesusek dakarren berri ona ez da gure logiketan sartzen, ez. Jainkoak dakarren berrikuntza handiegia da gure neurriekin ulertzeko. Harrigarria eta sinestezina egiten da gehienentzat. Bere ikasleek ere ez zuten ulertzen, entzun dugu. Nahiz eta
jarraitzaile zintzuak izan nahi, benetan. Horregatik, fedearen asuntoa, ibilbide luze eta sakona da. Poz betea ematen duena, bai. Baina baita bizia aldaera esten diguna ere. Espiritua bakarrik egin gaitzake Jesusen jarraitzaile. Geuretik jarri beharra daukagu, baina jainkoari eskatzea dagokigu. Konfiantzaz, bihotz berri gaitzan. Eukaristia ospatzen dugun bakoitzean, Jesusen mundu berrian sartzen gara. Geure mundu honen erdia. Hau da nire gorputza, jan zazue. Berak aldagaitza da. Sinesten alduzue, jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, Santiagok esan digu, eskatzen duzue eta gaizki eskatzen duzue. Jainkoaren espirituari utz diezaiogun gure ahoz eskariak egiten. Gure otoiza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Egigun otoitz ikasturte berria hasi duten mutiko eta neskatoen alde. Gogoan izan ditzagun Palestina, Ukrania, Rusia, Afrika, Asia eta Hego Amerikako haurrak. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Beti izan dira Elizan zerbitzari nabarmenak. Asisko Francisco, Maximiliano Kolbe, Kalkutako Teresa, hauen antzekoak Elizan ugaldu daitezen beharsuak zerbitzatzeko. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Otoitz berezia egin nahi dugu gaixoen eta ezin duen alde. Beren gaixoaldi eta ezinean zerbitzatzen dituzten senide eta erizainen alde. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza
gehiagok bakea erein eta justizia lantzeko deia egin digu. Eskadezagun gure herriarentzat eta erasotuentzat justiziazko bake betea. Eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita ona, umeen xumetasunez egin dizkitzugun eskari hauek. Emazkiguzu zure doain ederrak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizitzak erromes garamatza, jauna zure bidez, maitatzearen zauriak senda, zuk zure eskua dizkide. Zuk bidali gintuzun joan ginen, errukiaren misio lani, oiutzik eta babesik gabe, zure erruruaren pregoi lani. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu jauna bihotzonez zeure herriaren eskaintzak. Fedez aitortzen dugun egia, zerutar sakramentu honen bidez lor dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna kantauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Galdua zebilen gizakia zerrukiturik, Birjinagandik jaio zen. Gurutzean hilik, betiko eriotzatik atera gaitu. Eta hilen artetik bizturik, betiko biziaren jabe egin. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin, eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santua zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiekin batea. Era berean, izango goan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin,
apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure regnua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu zirenaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Eman guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizar, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogu bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuago jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz.
Maitasuna non, han jainkoa, kanta dezagun denok. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun Munduko sinismenik handiena banu ere, baitasunik ez badu, ez naiz ezer. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun Ondasuna behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe, dena alfer alferri. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun Bihotz handikoa, haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzengabeaz poste, baizik egia du bere poza, dena barkatzen du dena itxarota jasate. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezidoaina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, ta jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun Lagigun otoitz. Indar berritu jauna etengabe, zeure laguntzaz sakramentu honetan janaritu dituzunak. Ospakizunean ez ezik bizitzan ere, zure salbamen egintzaren fruituak jaso ditzaten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure ohore eta haundi usteak ondo gorde nahi ditugu, ta hortik sortzen zaizkigu gure arteko borrokak eta ezin elkar ulertuak. Zerbitzuak eta besteak onartu beharrak bildurra sortzen digu. Ba, jaunaren maila denen maila da, anai arreben maila, evangelioaren maila, eukaristiaren mailan gorputz bat bakarra dago denen janari. Haragi bat bera jaten dugunok elkarren anai arreba izan behar genuke. Ez ahaztu, lehenengo izan nahi duena azkeneko eta zerbitzari izan dadila. Ez ote du arrazoirik Jesusek.
Eskerrik asko, zuen fedeak lagundu digu gure fedean eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeika zaitzatela kainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.